Zazpi senideko famili batetan, arotza zen gure hain. Gu pozkiraz eta atxapeten dugu gure lekuan girela, artista bezala, kontatzen ditugun gaiak ustut beharrezkoa direla kontatzea. Kontatzen dugu zerbait biziki intimoa denek konpartitzen aldutena, nahi baita nahitasuna, eta horren inguruan azken finean zer den senide izaitea, eta zer den gutarrak famatu, hitz famatu hori, eta biziki polita dena nire usteaz Euskal Herrian, zer da, gu, zen gira gu. Hori kontatzerakoan, eta idatzi dugu hainbat pertsonekin, zazpik utzi digute lekukotasun bezala horien historiaren parte bat, eta beste bik lagundu gaituzte idazkera orokorrean. Eta hor gira Etxepare edizioan, hasi gira Lartzabalen herri txiki batean, barnekaldean, nahitarat. Hasten gira txikitik, sumetik gauza bat eraikitzen, gure asut kolektiboarekin. Asut da sortzen dugun kolektibo berri bat, nun baitan sortzeko, egiteko eta eragiteko euskaraz. Eta hori egiteko hasi behar da txiki. Itxasoan urak haundi dire, murgildu nahi. Behar ginoen zerbait biziki gordina, biluzia egiteko moldean. Justuki, sartzeko intimitate batean, utzi behar zen gauza kasik guziak agerian, ez da sekulan dena uzten agerian, baina eta erakutsi ere, hau egin dugula, guri, eta anahitasunaz mintzogira manez, eta bion anahitasunaz azken finean aktore guziak bezala kontradan bandista moldean, besten historioen bitartetik, baina nola egan. Prozesu hori izan da jende hoiekin idatzia. Beraz, badia hainbat izen, agirirenak esko programan, eta hoiekin idatzi dugu, hoien historioetatik, baina ez da bakiko hoien historia, ez da reality show bat. Horrek guretzat ez du interesik zeren galtzen da muga bat biziki importantea dena artean eta bizian oroak, da pribatua eta intimoaren arteko muga hori. Badia gauza batzu oso intimoak, jendeak eskeni digu bere tripakia. Arretan laurien, bere bizipen gordinena eskeni digu, eta horrekin egin duguna da antzerkia. Dena egia da, dena gezurra da, antzerkian bezala beti. Salbu hor, oso evidentea dela, batzuak ezagutzen dituzte, ageri diren pertsona batzuz eta ezagunak dira, Lander Garro ikusten da. Bera idazlea da, ezaguna da, baina badira beste batzu. Hemen Etxeparen norbaitek idatzi du, lizeotik. Aitzarok idatzi du, eta idatzi du gurekin. Bere historiotik eta abilekatu dena berea eta berea ez den historio bat, antzerkikoa. Beraz, pasatu du muga hori beharrezkoa dena artean eta antzerkian oroak. Da pasatzea momentu batean intimora, zerbait partekatzen aldena. Partekatzen aldera molde berezi batean, antolatu batean, ritualizatu batean dena antzerkia. Baina ez da, baina gauza batzu, ez direnak partekatzen. Ez da partekatzen, hortzak garbitzen ditut denean, ez garbitzen ditut. Salbu horrekin zerbait kontatu nahi badute, baina orduan pasatzen naiz pribatutik, antzerkira. Joan gira jende batzu ikustera eta errandiegu nahi duzuen moldean eskaini. Eskaini zuen bizitzatik, zeren zuen bizipenek kontatzen dute gutaz zerbait. Gu orokor hortaz zerbait, eta azken finean eskaini zuentzat importantea den moldean. Edo adidez Einaut Kastanie zinegileak eta gure lehengusua dena ere beretzat erosoena hortik da. Azken finean hau lortu du lantzen eta egiten, beste batzuek bakrik idatziz. Baina beste batek ezin zuen idatzi du, baina behar zen pixkataratuko joan, Lorentzak iten du telefonoz, edo beste batek bizien arazoen gatik ezin dute egin zuzenean, beraz egin dute
bitartekari batzuen bitartez, eta hori da bideoa, audioa, izetan zen musika, izetan zen, ez da, arteak betidanik azken finean, artean bere izketa biziki berria da artearen historioan. Lehen, artea bat zen, artea, matematika, filosofia, dena bat. Grezia antikoaren garaian, iten zen dantza, musika, antzerkia, idazkera, festa, filosofia ondotik, zen gero filosofoak aldu ziren, eta hitz egiten jendearekin tabar, egiten zen, hori dena bat. Gero bere izi dira, eta hori da beste gizarte batera, baina azken finean hori berriz etortzen da hainitz. Eta bideoa, orain hainitz erabiltzen da, antzerkia. Edo egiteko eszenografia bereziak, edo emaiteko beste ikuspuntu bat, edo horrekin jostatzeko, tresna bat baita, soinu ekipo bat bezala, musika bezala, musikare zuzenean egiten dugu, eta horrek kontatzen du zerbait. Ez da sedukzio merkea, baina gazteak beti askoz irekiagoak eta interesatuak dira, helduak baino. Beti. Ez da, nik ez dut dudarik, ez da bakik aurrak baituztelako, baina ikusten dut. Evidentea da. Orduan, ez da beti erresa, badira talde fenomenoak, eta gure antzerkiekiko, ez ukanduko agera biziki ona, jendea irekia, prest, hartzeko prest, biziki adi. Nik ez dutukan txekulan aurreritzerik maila hortan. Askidea ikustea. Aurreritzeak bali mehetuko, gana bitu, ez dukula aski ikusten. Baina izan intezke, gero badira talde fenomenoak. Talde fenomenoak, gazteak, zaharrak, helduak, txikiak, denek, talde fenomenoetan, orduan erresago zotzen algira, edo desmarkatzen, edo interesatzen. Eta gainera antzerkiak horrekartzen hori, taldean zerbait bizitzea algerrekin. Guk oroak, egin joan girelari kolegiak ikustera edo hemen etxebaren, biziki ageran egiten dugu, eta aldiberan egiten dut. Gure lekoan gira, egiten dugu euskaraz zerbait, mintzatzeko gauko arazoetaz, gauko zelan dugu euskaraz egin eta eragin. Eta jen nahi behar dugu egin eta eragin eta sortu euskaraz, jeneak behar du euskaraz mintzatu, pentsatu, maitatu, eta bere ondoa ezak adirazi. Eta hortarako, jendeak zer behar du? Behar ditu, eredu batzu eraiki, eta nork eraikitzen ditu ereduak, ez bada arteak. Arte hori, ez behar da euskaraz sortzen, jendea ez da euskaraz mintzatuko. Eta gu, nahi dugu, hau partekatu, ez da ideologia, hau da praktika, konkretua. Soziologia, antropologia, nahi den guztia, baina hau da biziki gauza konkretu bat. Eta horren, etortzea, leku hortan, eta izaitea leku bat guretzat gauza horiek kontatzeko hemen, bikaina da, esan zaundi bat.